Ikusgai daukagun erakusketa hau, proiektu luzea izan da, Bordinolarei esker gauzatu izan dena, eta ez da erresa labur biltzea, baina Ignacio Agirreren argazkiak ditugu ikusgai, hemen Legazpikoa gehien bat, eta hauxe dugu bere erretratua. Ignacio Agirre Montegi, bere aitke Igaralde Garakoa baserrin jaio zen, hemen Ignacio bere arreba Carmenekin azaltzen da. Ignazioren aitea Legazpikoa, Igaralde Garakoa baserrikoa. Kubara jun eta ondo irten zitzaion asuntu, eta, Ignacio Madriden jaio eta gustua bizi zen, errenta zituen, bere aitea aberastu dintzen Kuban, eta orduan Ignaziok bai Madrid, Legazpi, Deba bisitatu zituen, zeharkatu zuen Afrika iparraldea, penintxula osoa eta Europa erdia. Hemen daukagu Ignacio, Zumarrako tren geltokian bidaiaria Ignacio. Baindala 120 urte inguru egindako erretratuak argazkiak ditugu, Zumarraga irakurtzen da hor, bi geltokiak, tren geltokiak, eta Ignacio bat trenean, edo zaldian, edo baita ere hegazkinak ditugu. Legazpiko irudia non Urbia, Paternina banda azul botillarekin, estampa Legazpikoa, baita ere ardo botillarekin, Zabaleta baserria Legazpin, edo Elizako akolitoak. Honako hau 1900 urtean, Legazpin egindako erretratua. Historio guztia hemen hasten da, Iturrandi etxea. Korreos, udaletxe parean ezagutzen dugun etxea, bere aitak, Ignacio Agirreren aitak, bere anaiari erosi zion, Igaralde Garakoa baserriko anaiari, eta hor bizi izan zen Ignacio Legazpira etortzen zenean, Iturrandi etxean. Hemen dakagu beste irudi bat, Iturrandi etxe parean, Eliza parean, eta bere hiru ilobak, Emilio, Gaspar eta Álvaro. Ignacio mutil zaharriltzen, eta bere hiru ilobak hainbat iruditan azaltzen dira, hemen udanan ditugu, udalaitza atzean dela, eta Legazpin egon zenean, hainbat pertsonai ere atera zituen, hemen dakagu Patricio Lorza, papelerako jabea, eta hor ikusten dugu Legazpi, 4 baserri besterik etzeneko garaiura, edo Galdoseko gurutzea, volanteak edo gurdi horiek, non Legazpi eta Aurretxu elkartzen zituen bidexkan eta Galdoseko gurutzea. Honako hau dugu Legazpiko ezagutzen dugun argazki zaharrena. Iñaki Zelaiak 1977 urtean argitaratu zuen Legazpi liburuan, eta, 4 baserri zirenean, oraindik Legazpi. Oso irudi potentea, dokumentua eta aitzindaria. Irudi gehiago, materiale guzti hau, iturri ezberdinetatik jaso dugu, eta honako irudi hauek berriak dira. 2021 eskuratu genituen. Honako hau, Apatxo baserri azpian, baserri baten festa, Pioren etxea, edo Motxorron, edo Bikuña Jauregiaren ataurrean ateratako erretratu dotore hau, dama hauei, edo Ajuez baserriko beste estampa hau, denborak zetasunak irudia janduen, baina nolako kutsu edo ikutsua ematen dion. Udana partean, gurdikarretarekin, edo kaseta batean, edo garai batean, udaletxea zen parean. Irudi berri, zaharrak. Edo, orain dela gutxi, berrizkeratu direnak. Ikusgai, azaroaren 22 arte, Legazpiko kulturetxean, astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 5:00 8:00